70. hamarkadan, 1000 biztanle inguruko herria zen Gatika. Herri euskalduna. Eta baserri mundutik bizi zen oro har. Oin 30 urte Gatike, jentea giroa euskaldun izan, baserritik bizte zen gehienak, orduen auzolana gehiengoak furriate zauen, eta hauren artekoa, esan du modun, euskaraz, hauren bizimodu esan euskaraz. Horretatik gero, orduen urte zauen lantokiek, industria, eta hortik, etzetan, bakotxak etxizauen famili duzti mantendu baserritik, baserrit errazi, besoitxarrez ez dagoki laguntzarik hori aurrera goteko eta horregatik urten beharra egon zen. Joa, herrien, bere esan egon aukerarik etxe bizitzak egiteko eta uniperez, eta horrek esan gure esan, bajatu zen biztanle kopurua, hor, 30 eta 20 urtera bajatu zen biztanle kopurua. 80. hamarkada inguruan, bertako udalaren irizpidea izan zen etxebizitzak eraikitzea. Besteak beste, bertatik alde egindako gazteak herrira itzultzeko eta herritarrei bertan bizitzen jarraitzeko aukera eman ahal izateko. Politika hori inongo hizkuntz irizpiderik gabe egin zen. Besteak beste, legeak oraindik ere aukera hori ematen ez duelako. Orduan, hasi zen etxe bizitzak edo, udaletxea hasi zen bultzatzen edo pentsatzen horrek jentea atzera berriro Gatikara zen ekarri aldan, horretarako izan barriak. Eta hor etorri zen, jentea hasi zen etorten, hien zauen txandaka egin ziren, lautxan den gero egin ziren, galgoratzen iguala zuzen ez da, baina bakitxiko da, berrogei eta mar, berrogei, eta bost, bakitxiko da, neurtuta izan hasi. Eta hortatik, jente gaztea, alde bat etorri zen, ikote gazteak, familia egiteko, herria propultzatzeko, eskola bere barriz dute egon zen, hanke orain aborre txikar geratu dazko. Uste dut orduen sana, hori gauza bat intentzioa zana, lortu zalako dekot hori herrira ekartzea jentea, bai lortu zen, torri zen jentea, biztanle kopurua, bere bai, esan du moduen, igon zauen, baina, eta guretzako garratzitzua izen dana, euskara, ez hauen nio. Zei bizitzan kopurua bai, euskara dena ez. Hori da guretzako horre dagoen akatzarik handiena, eta bai, bultzatuta euskarazko ikastaroak emoten, jentea, gazteak euskaraz badakie, baina euskara erabilera ez da indarran modua. 30 urtetan, 152 etxebizitza egin dira Gatikan. Horietatik gehienak babes ofizialekoak. Ondorioz, Gatika, 80. hamarkadaren amaieran 800 biztanle izatetik, 1600 biztanle izatera igaro da. Euskararen erabilera asko jetxi da herrian. Eta garai hartan 80 inguruko euskara ezagutza bazen, gaur egun udalerri euskalduna izaten jarraitzen badu ere, ia 20 puntutan jetxi da euskararen ezagutza. Eta orain ikusten duna da, orain barriro normak eta barriro berriztu behar direzenak, eta hor ikusten du zenen plantak eta parzialak, PTP-ak eta ataraten dago zenean, diputazioak ataraten ditu zenean, eta ikusten duenean, herri euskaldunetara etorre behar dela jentea, nien hau ez dagoet ezer kontra Bilboko jentea etorriten edo beste lekuetetik etorre egiten, baina bai uste dut inbehar letikela analiz bat behar da moduko bat, zelau herrie, zelau hizkuntzan izaeran eta dana, eta apurbet hori auki behar letikela kontutan.
bai, zekupuroak egiten direzenean, lantokiek egiten direzenean, tanatan hori auki behar daitekelako dugu. Hor bastante akaz dekulako dugu.